www.radiogoccia.info. Elkartu gara hemen urriaren 12ko egun honetan ez dugulako ezer ospatzeko, baina bai asko salatzeko. Urriaren 12an egiten zaio gorazarre gure bizitzako zenbait aspektutan zapaltzen gaituen bai elementu orori, pertsona orori eta baita estatu egiturei, ez? Batetik euskaldun bezala, langile bezala, jai patriarkal bada era bat eta kolonialista. Eta orduan badaude mila fronte nolabait urte osoan egiten dugun lanarekin egun honetan aldarrikatzeko zeren aurka gauden ere eta zeren alde. Ikusi dugu zeren aurka gauden eta baita ere gaurko egunean parte hartu duten zenbait komunitateko kideekin batera ere ikusi dugu zeren alde gauden. Ikustea Euskal Herrian dauden zenbait komunitateko kideekin batera baita ere haiek guztiak datoztela herri zapalduetatik eta gure artean harremanak eta sinergiak osatuz gero lortuko dugula denok duguna helburu. Euskal Errepublika bat non mendetan zehar zapalduak izan diren gure hizkuntza, nortasuna, baina baita ere gure bizi kalitate hobe bat izango dugun esparru bat herri honetako langile guztiekin batera. Yeah!